daude amabi tableta o tabilla olako, ego ditugu sei tipo jarri, eta beste seirak nola erabiliko dugu, igual auzo-zauzo musikako esto batekin, dalbitzakoa jarriken dut bezala. Bai, esan du hemen goian jendri dakit. Atre ditugu, bai, kobe, esan da zuen, hombre, egin daite honi pixka bajan. Esan ditugu, kabaiete bat, zinta zabal horrekin, transparente horrekin, hartu hemen goa, eta babestu hau. Hori, dukoitik, presako dut bizu maia. Bai, nartu. Hori, ustimian. Venga. Egin